Marelu, viva tú. Tú mi vecina en lo alto. Manu Txaok 17 urte daramatza disko berririk atera gabe eta ikusten duzuen atera dela bere ohiko erritmo eta kolore epel horiekin uda garaia heltzen ari denaren seinale eta izue doinu atxegin eta goxo hauekin bagoaz gaurkoz, baina badakizue bihar hemen izango gaituzuela eta zuek ere hor bestaldean nahi zaituztegula, geuk ere geure audientzia datuak beharrezko ditugulako. Gabon pasa, mila esker. Tú la del séptimo cielo, tú mi vecina en la esquina. Me alegro cuando te veo. Viva tú, viva tú, viva tú la Marelu, viva tú. Viva tú, viva tú, viva tú la Marelu. Viva tú, y tú, viva tú. Y le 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 le. Y le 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 le. Y le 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 le. Y le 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 le. Tú mi vecina en lo alto. Tú la del séptimo cielo, tú mi vecina de arriba. Me alegro cuando te veo. Cada día que me enamoro. Esto me representa. ¿Es así? Pásame el WAP que me hago el vinilo. Esto me representa. Cada día que me enamoro. Viva tú, viva tú, ¡Viva tú! viva tú la Marelu, viva tú. Viva tú, viva tú, ¡Viva tú! viva tú la Marelu, ¡Viva la Marelu! viva tú. ¡Viva tú! Y tú, y tú, y tú. Cada día que me enamoro. ¡Viva tú! Y tú, y tú. ¡Viva tú! ¡Viva tú! Txori guztiak egantagu esku hutsik egun berria te da ez dut lorik egin Zure guzti progrearen giltza bai bizi baldintza ez du itzala handirik jara zure aritzak beti eskamak entzen bizi naiz ni ez dut behar zure kopitarik emaida zuztiarra beru naurre berakaitu godiztut horrekin beti eskamak entzen Datorren geltokian, kirola, isialdia eta natura uztartuko ditugu. Mugitu, abentura, ekimenaren bitartez. Gure landa eremuak dauzkan potentzialidadeak ikusi eta kirola gure bizitzan daukan garrantzia aztertuko dugu. Fruta, teilapea, trastelekua, erradiadorea, frigigailua, toalla, tabikea, robota. Euskaltelek FTTR dakarkizu, Fiber to the Room, munduko zuntzik aurreratuena gela bakoitzean. Euskaltel, zer nahi duzu bihar?
Gaur gertatutakoa historikoa izan da Gipuzkoako errepideetan, traktorek egindako blokeoari lotuta Gipuzkoako ipar-ekialdeko errepideen nagusiak kolapsatuta egon dira goizeko 10:00-tik, hau da, kamioiei pasoa ematearekin bat. A15, AP1 eta AP8 ibilgailuz gainezka egon dira, baita ere N1 Gipuzkoako 656 errepidea eta N121 errepideak ere, eta 40 kilometroko auto-ilarak zenbatu dituzte. Kanboko emakume bati taldean sexu eraso egitea egotzita atxilotutako 3 gizonei bihar arte luzatu diete atxiloaldia. Akizeko polizia etxean dituzte igandetik. Emakumeak salatu zuenez 3 gizonek gela batean giltzapetu zuten eta arma baten mehatxupean eraso egin zioten. Ipar Eskola Herriko Itaia talde feministak elkarretaratzea deitu du gaur arratsaldean 7:00. Kanboko herriko etxearen aurrean biltzeko bildu dira talde feminista deituta. Nafarroan gaur hasi dira unibertsitatera sartzeko ebaluaziorako azterketak eta 4.056 ikasle daude izena emanda. Euskal Autonomia Erkidegoan aldiz bihar ekingo diote probei eta 13.453 ikasle daude deituta. Elisa Rueda poeta, aktore, irakasle eta poetak maiatzean nazioarteko jaialdiaren antolatzaileak izango da Gasteizko Andre Maria Zuriaren jaietako pregolaria. Gasteizko udalak gaur iragarri duenez, abuztuaren 2 irakurriko du pregoia arratsaldeko 9:30 Plaza Berrian. Astearte honetako goizeko 8:00 atera dira salmentara Zetak taldeak 2025ko urtarrilaren 4 Navarra Arenan eskainiko duen mitoaroa ikuskizunerako sarrerak eta ordu betean agortu dira. Hori ikusita talde nafarrak urtarrilaren 3 beste emanaldi bat egingo duela iragarri du. Euskaltzaindiak jakinarazi du Erramun Baxok Orezko euskaltzainak azken atxea eman duela, 86 urte zituen. Filosofian doktorea zen Baxok eta irakasle eta ikerlari gisa aritu izan da lanean. Euskal Herriko mundu pedagogikoan, soziolinguistikoan eta kulturalean implikatua izan da. Pizkundean eta Euskal Konfederazioan parte hartu zuen eta Euskal Kultur Erakundearen buru izana zen 1980-tik 2005. Euskaltzaindiak Orezko kide izendatu zuen 2010. Euskaltzain jakintxua, euskalaren geroaz kezkatuta beti eta soziolinguistikan goren mailako aditua zela oroitu du Andres Urrutia euskaltzain buruak. Gabon eta ongi etorri guztioi, laborarien protestaren amaiera kolapsatu egin du Gipuzkoako trafikoa, ia 40 kilometrotako autoilarak sortu ditu eta egoera hobetzen ari bada ere pazientzia eskatu dute segurtasun sailetik, denbora beharko baita errepideak beren onera itzultzeko.
Barakaldoko Leroy Merlinen aurrean mobilizatu da intersindikala, patronalak eta instituzioek gaixotu eta hiltzen gaituzte lelopean. Aurten Euskal Herrian beren lanpostuetan dagoeneko 27 behargin hil direla gogorazi dute. Eta azpimarratu prebentzio neurriekin eta legea betez halako gertakari gehienak saihestu egin daitezkeela. Langabeziak bere egin du Hego Euskal Herrian, 3.151 langabe gutxiago zenbatu dituzte Euskal Autonomia Erkidegoan eta 462 gutxiago Nafarroan maiatzean. Zenbakiek adierazten dute pandemiaren ondorengo susperraldia ez zela aldi baterako zerbait. Ekonomia normalizatzeko zaitasuna izan arren eta Ukrainiako gerraren ondorio ekonomikoak gorabera, enpleguak eutsi, hasi eta hobetu egin du. Hacemos una valoración positiva de los datos del mercado laboral del mes de mayo que vuelven a constatar la buena salud que atraviesa el empleo en Navarra. Una buena situación con datos de creación de empleo históricos que se consolidan mes a mes y que se mantienen con lógicas oscilaciones de forma sostenida en el tiempo. Makina erremintaren nazioarteko biurtekoaren 32. edizioa inauguratu du Iñigo Urkullu jarduneko lehendakariak. Ekainaren 3-tik 7 Bilbao Exhibition Centerreko 6 pabiloiak hartuko ditu eta 29 herrialdetako 1.558 sinadura bilduko dira bertan. Makina erramintak inbertsioa, berrikuntza, formakuntza eta nazioartekotzea uztartzen ditu. Euskal erakundeen ardura da eta betebeharra da gertutasuna erakustea eta lankidetzarako esparruak zabaltzen jarraitzea. Datozen hilabeteetarako aurreikuspenak hala etorri gara hitz egiten, horretaz onak dira. Egia da ziurgabetasun globala mantentzen dela, baina datozen hilabeteetarako hazkundearen eta enpleguaren aurreikuspenak egokiak dira eta pozten gara. Mozketak iragarri ditu Renfek Donostia Irun arteko trena etengo da abuztuan.
Politika gaietan sortuk laufer estrategia batekin lotu du ongietorrien auzia. Aierte Larrarte abokatuak eta Oiana San Vicente eta Aimar Altuna auzipetu eta sorturen zuzendaritzako kideek hartu dute hitza astearte honetan Donostian egindako agerraldian. Adierazi dute zentzugabea dela gaur auzi hau irekita izatea. Hala, ongietorriak iraganeko kontua direla nabarmendu dute eta jada gaindituta dagoen eszenatokia dela hura. Ez dago deliturik. Eta ez dago deliturik hasteko bai Entzutegi Nazionalak, baita Auzitegi Gorenak eta baita Estrasburgoko Giza Eskubideen Europara Auzitegiak epai ezberdinen bitartez ezarri dituzten mugen artean dihardun dutelako 6 ikertuak. Areta gehiago, jurisprudentziak delitu hauek ezabatzera bideratzen ditu tribunalak. Ez dago deliturik, horrelako delituak egon daitezen violentzia adierazpenak egon behar dutelako, eta ez dagoelako. Ez zuzenekoak, ez da ez zuzenezkoak ere. Eta ez dago deliturik, eta deliturik ez dagoelako, kausa orokor bat irekina izan dute, delitu hau nolabait moldatuz eta biktimen humilazioa kontzeptu juridiko bihurtu nahian. Kasu honetan, adierazpen askatasunaz ari gera, eta alderdi politiko baten enegarren kriminalizazio aleginaz, eta kartzelak ustu ordez berriz betetzeko asmoaz. Donostiako udalak Antondegin surf parke bat eraikitzeko proiektua bertan behera utzi du. Duela aste batzuk jakitera eman zen Donostiako udal gobernuak Antondegiko muinoan landa eremu gisa sailkatzearen aldeko apustu sendoa egingo duela. Erabaki horrek 2020ko amaieran iragarritako olatu artifizialen igerilekua eraikitzeko proiektua bertan behera uztea dakar. Olatu artifizialaren zen Antondegi eremurako udalak zuen proiektu aktibo bakarra. 3.000 etxe bizitza eraikitzeko proiektu bat ere egontzen aurretik, baina urte batzu geroago blokeatua zegoen Donostialdeko 2016ko lurralde plan partzialaren bidez. Azken proiektuaren helburua zen Wave Gardenek Aizarnazabalen duen instalazioa Antondegi muinoan birlokalizatzea, non eta Donostian urbanizatu gabe dagoen eta balio ekologiko handia duen muino bakarrenetako batean. Udal gobernuak aurreratu zuen informazioaren arabera, Antondegin olatuen igerilekua eraikitzeak 6 hektareako urbanizazioa ekarriko zuen muinoaren gainaldean, 6 futbol zelaien tamaina baino handiagokoa, eta ibilgailuentzako sarbide berriak ere eraiki beharko zituzten. Udalak proiektuaren berri eman zuenean talde asko mobilizatu ziren, proiektua hainbat aldetatik kaltegarria zela salatuz, ekologistak, auzo elkarteak surrularien kolektiboak edota baserritarrak esaterako. Horrela sortu zen Antondegi Berdea kolektiboa, herritarrei udalak proposatutako proiektua hiriarentzat positiboa ez zela ikusarazteko hainbat ekimen koordinatu eta antolatzeko helburuarekin. Azken berrien arabera baina Antondegin surf parke bat eraikitza baztertu du Donostiako udalak, landa lur gisa birkalifikatuko baitu eremu hori. Sektore horretatik funtzionaltasun ekologikorako gune interesgarri bat igarotzen da, Gipuzkoako azpiegitura berdearen sarea osatzen duena. Beraz, ingurunearen balio naturalista mantentzaren aldeko apustua egingo da. Horrela Antondegik nekazaritza eta abeltzaintzako erabilera nagusia izango du. Trantsizioko landa paisaia, zuhaiztiak, ekosistemen hobekuntzarako eremuak eta erreken babesa. Osakidetzak udako plana aurkeztu die sindikatuei sektoreko mailan eta urtero bezala iragarri die mota bereko edo besteko murrizketak egingo dituela lehen mailako arretako zentroetan. Oraingoz, udan zehar Osakidetzak 77 anbulatorioetan ordutegia murriztuko du, 44 osasun zentro egun puntualetan itxiko dituzte eta beste 10 itxita egongo dira.
Osakidetzatik hezkuntzara unibertsitatean sartzeko ebaluazioa egiten hasi dira Hego Euskal Herriko 17.469 ikasle. Gaurtik etzira izango dituzte probak Nafarroan eta bihartik ostiralera Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Hezkuntzan segiz, igandean ospatu zen Euskal Eskola Publikoaren jaia Ordizian, bertan izan zen Udane Arbeo lankidea. Euskal Eskola Publikoen jaia ospatzen ari dira Ordizian, publikotasuna, aniztasuna, euskara eta kohesioa batu dituzte gaurkoan. Eta, gaurko helburua da eskola publikoa aldarrikatzea. Aldarrikatzea eskola publikoa izan behar dela hezkuntza sistemaren ardatza, eskola publikoa delako guztiona eta guztiontzako. Ildo horretan zenbait erronka ditu aurretik. Lehenengo da behin komunitateak indartzea, ez? Azkenean guk ulertzen dugu eskola publikoa komunitatean oinarritutako eskola bezala, ez kanpotikan datorren arauen bidez arautua, baizik eta eskola publikoa bertakoak egiten dutela. Horretarako inportantea da komunitatea indartzea, informazioa izatea komunitatea, komunikazioa izatea eta elkarlana. Saretzea baita, ez? Eskola publikoen arteko sarea, elkarrengandik ikasteko, ez? Eta gero baita ere, esan duguna da, lortu dugu, ez? Eskola publikoa deredukoa izatea bere osotasuna, baina argi dago euskara maila hobetu behar dela, ez? Oraindik ere hobetu behar dagoela euskara maila. Eta behar duguna da azken finean, baliabideak izatea eskola publikoak ikasle guztiei kalitatezko hezkuntza emateko. Euskal Eskola Publikoen 31. jaia ospatzeaz gain Ordiziako Urdaneta Eskolaren 50. urteurrena ospatzen ari dira. 50 urte bete ditugula eta 50 urte hauetan eskola publikoaren defentsan aritu garela, baita ere aniztasuna modu aberasgarri eta eraikitzailean lantzen eta eskola publikoaren defentsan. Azkenean, gure eskolak irudikatzen dago Ordizin dauena aberastasuna, aniztasuna egon zana ondala 50 urte bere sorreran eta gaur egun dauena bai, ez? Eta pixkat urtiak daramatzagu bai festa honen bidez bila eta baita ere gobernu eta gokien administrazio publikoei hemengo herriko desorekan larriei erantzun bat emateko, ez? Orduan, guretzako hau da festa egun oso importante bat, hunkigarria hasieratik bukaeraraino eta bereziki da aldarrikapenez betetako hori Jatxan ezina da, oso herriko kohesioa aniztasun eta euskalduntasuna da jokoan eta eskatzen diogu benetan administrazio publikoa dagokien horri ausartak eta eraginkorrak hartzea. Pintaketa LGTBI foboak egin dituzte asteburuan atarratzeko Prefosta elkartaren atarian, elkartaratze jendetsu eta ikusgarri egin zuten atzo erasoa salatzeko. Homofobia ez da iritzi bat, bena bai delitu bat. Ez Prefostan, ez Euskal Herrian, ez eta beste ihune ez dugu holako errasoik hartuko eta hartako salhaketa bat pausatuko dugu jendarmeian. Iruñeko udaltzaingoak 50 urteko gizon bat atxilotu zuen larun bat gauean Aldezarreko taberna batean 31 urteko emakume bat bortxatzea egotzita atxilotua espetxeratzeko agindu zuen epaileak.
Euskal Herriko neska gazteak sarea sortu zenetik 8 urte beteko dira laster eta bidean eman dituzten eztabaidek eta egunerokoak izena eta izana aldatzera eraman ditu. Euskal Herriko gazte feministak izen hartuko du aurrerantzean subjektu politikoa aldatzea erabaki dutelako. Beraz, hemen gaudenok, gure sarea osatzen dugunok, ez gaitu elkartzen neska izateak. Norbera sentitzen den horrek baino, patriarkatuagatik zapalduak izateak eta bere aurka egiteak elkartzen gaitu. Proiektu politikoak, sistema iraultzeko eta berri bat eraikitzeko nahiak eta konpromisoak. Finean, feminista izateak elkartzen gaitu. Gazan gertatzen ari den sarraskia ikusirik munduko hainbat lekutan ekintzak antolatu dituzte azken hilabetetan Israelek erasoaldia amaitu dezala eskatzeko eta Palestinaren aldeko aldarriak plazaratzeko. Euskal Herrian ere izan dira horrelako ekintzak. Azkena gaur Uribe Kostako Kalas elkartearen taldea Eusko Jaurlaritzak Bilboko kale nagusian duen egoitzara sartu da arratsaldeko 5 aldera Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuak Israelgo gobernuarekin duen konplizitatea salatzeko. Ildo beretik, Palestinari elkartasuna helarazi eta genozidioa gelditzeko aldarria aterako du kalera Jala Nafarroak larunbat honetan. Manifestaziora deitu dute arratsaldeko 5:30 Irune Rejano. Gernika Palestina herriekimenak eta Jala Nafarroa plataformak ekainaren 8an Europar Batasuneko hauteskunden bezperan arratsaldeko 5:30 Bilbon udaletxetik Guggenheimera eta Iruñan Golen zinebetatik Antoñutira mobilizatzera dei egin dute. Ekainaren 9an Europar Parlamenturako hauteskundeak direnean, Europa Palestinaren genozidioan konplize dela salatu nahi izan dute. Euskal jendarteari eragile guztiei eta gizarte sektore guztiei dei egin diete mobilizazioan batu daitezen, Palestinaren genozidioa behingoz amaitzeko. Gernika Palestina herriekimenak eta Jala Nafarroa plataformak ekainaren 8an Europar Batasuneko hauteskunden bezperan 5:30 Bilbon udaletxetik Guggenheimera eta Iruñan Golen zinebetatik Antoñutiraino mobilizatzera dei egin dute. Ekainaren 9an Europar Parlamenturako hauteskundeak direnean, Europa Palestinaren genozidioan konplize dela salatu nahi izan dute. Europak bere esku dituen neurri ekonomiko eta komertzialak arditzala, Israel genozidioari amaiera ematea eta eneberen ebazpenak zehatz-mehatz betetzea eskatu dute. Manifestazio ezberdina izanen dela azpimarratu du Ibon Meñikak Gernika Palestinatik. Ez da beste manifestazio bat. Hemen jende guztia beharrezkoa daukagu eta horretarako deialdi berezi egiten dugu. Ekainaren 8an segi gaitesan mobilizatzen. Ekainaren 8an adierazpen herritar koleretsu eta ahalik eta kolektiboena zabal dezagun, bai gure herrian eta bai nazioartean. Manifestazio 2 izango dira, Bilbon eta Iruñan abiatuko direnak, baina ekimen bateratu bategaz baitere bukatuko dugu. Ekimen esanguratsua, ezberdina, berritzailea eta aldi berdinean ozen adieraziko diona munduari, Euskal Herrian badagoela herri bat, Palestinarekin dagoela eta genozidioa amaitzaren beharra ozen aldarrikatzen duena. Euskal jendarteari eragile guztiei, gizarteko sektore guztiei dei egin diete mobilizazioan batu daitezen, Palestinaren genozidioa behingoz amaitzeko. Nazioartean Indian gaur goizen hasi dira herrialdean egin diren hauteskunde legegietako botoak zenbatzen, 54 egun iraun duten hauteskundeetan 442 milioi pertsonak eman dute botoa. Narendra Modiren 3. agintaldiak ez du esperotako oinarria izango ezta hasiera ere. Indiako jarduneko lehen ministroak helburutzat jarri zuen ordezkaritzan ditu eta aulkien 2 herenera iristea herriaren ganberan, horren bidez konstituzioan aldaketak egiteko
egiteko nahikoa eserleku izateko, baina ez dela izango behin-behineko emaitzen arabera aurreikusten baita 500 eta 53 aulkietatik 280 eta 285 artean izango dituelaren aldeko Aliantza Demokratiko Nazionala koalizioak 50 eserleku gutxiago lirateke 2019ko bozetan lortutako emaitzekin alderatuta. Nazioartean segiz, ze berri dugu Uruguayen, Berosatrustegi? Uruguaiko gobernuak indusketa gehiago eginen ditu diktaduran desagertutakoen aztarnen bila. Halaxe jakinarazi du Uruguaiko giza eskubideen erakunde nazionalak. Duela urtebete hasi zen dena, gorpuzki batzuk topatu zituzten 14. bataioia deiturikoan, eta berriki identifikatu dituzte. Amelia Sanjurjorenak dira. Paus honek memoria, egia eta justizia ekarri ditu lehen lerrora, amen eta senideen elkarteak aldarrikatu duenez. 14. bataioian aurkituriko 3. biktima da. Hurrengo pausua diote armadako material eta armamentu zerbitzuan bilatzea da. 300 Carlos eta Infierno Grande deituriko atxilotze zentro klandestinoek funtzionatu zuten lekuan, alegia. Jan Jarabek, Hego Amerikako Nazio Batuen erakundeko buruak, Sanjurjoren agerpenarekin Uruguaiko estatuari dei egin dio eta trantsizioaren justiziaren alde agertu da. Bestela, esan da, Uruguaiko gobernua animatu du bilaketan eta identifikazioan jarrai dezan. Jaraben hitzetan desagerpenak ez dira iraganeko kontua eta gizateriaren aurkako etengabeko krimena direla gogorarazi du. Gizarte osoarengan aztarna ezabaezinak uzten dituena. Uruguaiko presidente ohiak, Jose Mujikak ere hitz egin du gaiaren inguruan, zerbait dakiten horiei hitz egiteko eskatu die, informazioa ate azpitik pasatu nahi badute ere berori egiteko aldarrikapena luzatu du. Eska daitekeen gutxienekoa bere hitzetan. Erlojua aurrerantz doala dio, dakitenak badoazela, gutxika eta noski gertatutakoa argitzea zailtzen du. Kiroletan, Garazimuru Atletikeko jokalariak futbola utziko duela azaldu du astearte honetan, 10 denboraldiz maila gorenean 178 neurketa jokatuta. Kalean, eskolan, herriko taldean. Garai batean neska eta emakumeentzat pentsa ezina zen horrekin egiten nuen amets, bizi-bizi. Gure aitzindariek zabaldu zizkiguten ateak, oztopoak gorabera. Segituan ikasi nuen gure errealitatea oso bestelakoa izango zela, baina etxeko taldean lehen mailan jokatzea posible nuela sinetsia nuen, beste batzuek erakutsi zidatelako bidea. Nire ametsik ederrenetan ere ez nuen imaginatuko bizi izan dudana. 14 urtez Atletiken, 10 denboraldi lehen mailan, txapeldunen liga jokatzea, liga titulo bat irabaztea. Hemen hasi eta ezin naiz, garaipenak ospatu ditugu eta une gogorretan negar egin dugu. Zorionekoa ni, ibilbide hontan zehar izan ditudan bidelagun paregabeengatik. Egiari zor, badu xarma berezi bat gizarte aldaketa sakon baten parte izateak. Emakumeen eta berdintasunaren aldeko borroka zelaitik kanpo bultzatzeak. Bai guk, bai ondorengo belaunaldiek kirol parekideago batez gozatzeko. Aitortza berezia merezi dute zentzu honetan gure zaleek. Beraien babesik gabe, emakumezkoen kirolaren bilakaera ez baitzen posible izango. Nire futbol ibilbide profesionala hemen bukatzen da. Beste emakume gaztek hementsuek hartuaz nire lekukoa. Sinistu ametsetan, izan goberna ezin. Botak ez dira eskegitzen, oinordetu egiten dira. Ni Karezko marraren bestaldean, Armailan izango nauzue bidelagun, jendartean. Arabara goaz, Gasteizko mendiak probaren 16. edizioa ekainaren 15ean izango da. Ekainaren 15ean izango da Gasteizko mendiak probaren 14. edizioa. 1000 korrikalari elkartuko ditu lasterketak. Gasteizko hegoaldeko gailur esanguratsuenetakoetan barrena. 72 kilometroko ibilbidea osatu beharko dute, gehienez 14 ordutan. Besteak beste, Arraialde, Almurrain, Arrieta edota Ezkibel bezalako tontorretatik igaroko dira parte hartzaileek.
Edizio berezia izango da urtengoa. Izan ere, proba antolatzen duen Manuel Iradier Txangozale elkarteak 75. urte urrena ospatzen ari da 2024an. Elkartearen lehenengo urteetan egindako proben filosofia mantendu dute urte luze hauetan zehar. Naturaz gozatzea eta zaintzea, txangoztaletasuna eta mendiko kirolak sustatzea hain zuzen. Natura eta kirolaz gain, konpromiso soziala ere badago Manuel Iradier Txangozale elkartearen filosofian. Arabako elikagaien bankuarekin elkarlanean arituko da aurtengo edizioan, eta anoa puntuetan kontsumitzen ez diren elikagaiak emango dizkie. Elisa Rueda izango da Gasteizko jaietako pregolaria, poetak maiatzean jaialdiaren sortzailea eta zuzendaria da, eta aurrezko Zeledonen saria jaso zueniaz. Elisa Rueda izango da Gasteizko jaietako pregoilaria. Poetak maiatzean jaialdiaren sortzaileak iragarriko ditu 2024ko Andramari Zuriaren festak. Diskurtsoa pentsatzen hasi da dagoeneko. Festari, gizarteari eta nola ez, poesiari buruzko hausnarketa egingo du. Noa apunteak hartzen. Adibidez, nire bilobak zer esan zidan egun batean. Jaiak direla eta. Orain, nik ditut bi biloba. Eta batek dauzka 4 urte. Orduan ikusten ari naiz, jaialdiak ikusten ari naiz, beste ikuspegi batetik. Orduan, hortik joango da zerbait. Zerbait izango da gizarteari buruz, por supuesto. Zerbait izango da gerren kontra. Baina batez ere nahi dudana da poetak maiatzearekin lortu dena, eta da batzea. 12 urtez Gasteizko kaleak hilabetez poesiaz bete ditu poetak maiatzean jaialdiak. Poesia hiriko txoko guztietara eraman dute antolatzaileek, Elisa Rueda buru izan dutela. Kultura sustatzeko egin duten lan hori aitortu nahi izan du udalak. Rueda pregoilari bezala izendatuz. Andramari Zuriaren jaiak iragartzeko arduraduna izango da. Abuztuaren 2an Gasteizko plaza berrian egingo den ekitaldian. Bere deiarekin, 6 egun luzatuko diren jaiei ongi etorria emango die. Gasteizko kaleetara, poza, giro ona eta elkartasuna ekarriz. Klasikoen irakurketa jarraitu antolatzen du urtero Bilbo Zarra euskaltegiak eta aurten Kirmen Uriberen Bilbao New York Bilbao eleberria izango du protagonista. 200 gora pertsonak etenik gabe irakurriko dute Uriberen novela ostegunean Arriagantzokian. Begiratzeko modua laguntzarekin kantatzeko modua oman eguzkia hartzeko modua itxaroten jakiteko modua ukitzeko modua azala irakurtzeko modua egoa iztea usaitzeko modua hautuan negar egiteko modua. Hainbat dira irakurtzaren onurak burua garatzen laguntzen du, empatian ere badu eragina, hitz egiteko kapazitatea garatzen du eta bakarka zein taldeka egin daitekeen ariketa da. Horren erakusle Gasteizko Azpimarra taldea. Eta 2023ko udan jaio zen Azpimarra irakurle taldea Gasteizko gaztetxean. Irakurtzeko nahi adina denbora aurkitzen ez zuten gazte talde batek bultzatuta. Hasiera batean izan zen lagun batzu bildu ginen eta ikusten genuen beti geneukela preokupazio erdina edo inkietude erdina eta irakurrineko genukela gehiago, baina ez genuela nahi beste irakurtzen, ez geneukalako denborarik edo zer. Eta pixka eta hasiera batean aitzakia bezala geure burua derigortzeko irakurtzera sortu zen ideia hau eta baita ere geneukalako
interes berezi bat literatura konkretu batean edo, bai literatura tradizio iraultzailekoa edo orokorrean konpromiso sozial batetik edo errealitate ulertuta aldatzeko nahi batekin idatzitako literatura irakurtzeko gogo batetik sortu zen. Ordutik, hilabetero elkartzen dira 15 gazte inguru ikuspuntu sozialak dituzten liburuak eta egileak irakurtzeko. Taldea egonkortu einean, irakurketa saioak baino gehiago egitearen ideia sortu da. Antolatu du ekainaren 6-rako literatur jaialdi bat, gauza pixkat esperimentara, ez dugu urteko inorrez garela sekula olako jaialdi batean izan. Bai joan garela talde bat edo egonkortzen eta pixkat ideia aspaldi sortu zen, eta azkenean ja motibatu gara horrelako zerbait egitera, ja publikoagoa edo jende gehiago biltzen duena, baita ere gure motivaziotik abiatuta. Poesia mailu bat da literatura jaialdia antolatu dute ekainaren 6-rako. Gabriel Arestiren esaldia ipar horra hartu dute literaturaren funtzio sozialari buruz hitz egingo duen jaialdirako. Bai, nik uste horreza artea eta poesia ulertzeko ere asko daude, ulertu daiteke artea, arte egin daiteke merkaturako, diru irabazteko, artea egin daiteke entretenimendurako eta beraz nolabait ebaziorako. Eta arte egin daiteke baita ere borrokarako edo iraultzarako. Eta gu pixkat mai gainean jarri nahi genuen artearen azken ulerkera hau, tortarako hartu dugu Arestiren olerki famoso horren esaldi hori. Eta ez dakit, eta pixkat igual baita ere aurre iritzi batzuk kentzeko, eta horri buruz jardungo gara mai inguruan, espero dut. Baina ez, jende batek pentsatzen dula, artea politiko izateagatik, baina nolabait ez dela hain arte ona edo galdu egiten duela artearen partetik, eta guk ez dugu ala uste, eta aldarrekatu nahi dugu baita ere, ez dakit, artista hon asko egon direla konpromisoa zeukatenak, eta ez dakit, askatasun eta berdintasunaren alde egin izan dutenak historian zehar. Egun guztia ekimenez bete dute. Goizean itzulpengintza tailerra egingo dute, ikuspuntu teoriko zein praktikoa izango duena. Arratsalderako ipuin kontalaria eta poesia mikroirekia antolatu dute. Baita literaturaren izen handiak protagonistea izango dituen mai ingurua ere. Mai inguru bat, izango ditugun Uxoa Paulaza, Joseba Zerrenandia eta Martin Bidaur. Eta horrei hitzen dugu pixkat gure taldean gure hartan hitz egiten eta interesgarrak iruditu zaizkigun nahi bat auziri buruz, literaturaren inguruan eta bar. Poesia mikroireki bat, hor gonbidatzen dugu edozein parte hartzera, bai gai bezala aukiko duela, poesia mailu bat da, hori ez duelako aipatu, baina hori da pixka bat jaialdiaren lema eta horren inguruan horren bueltan egongo dira antolatu ditugun gauza diferente guztiak. Aipatza ere mikroirekian zuzeneko musika izango dugula, eta nahi dugu giro politu bat sortzea ere edozein animatu dadin errezitatzera. Fanzineak saltzeko postua, kartel erakusketa, musika zuzenean, askotariko jarduerak burutuko dituzte gaztetxean. Gure bai liburu bilketa bat, Zabaiako presoi bidaltzeko, edozein motatako liburuak, etxean ditugunak edo, bakoitzak jakingo nondik ateratzen dituen liburua, baina ekarri eta hori bidaltzeko presoi. Gazteek ere literaturarekiko interesa dutela aldarrikatu nahi dute jaialdiarekin, honen funtzio soziala erdigunean ipiniz gainera. Ez dugu hitzontzik-eriarik nahi edo hemen artearen alabantzarik nahi bere horretan. Artea nahi dugu gauza konkretu aterako dela esan dugu bezala. Erraminta bezala, mailu bezala. Hori da. Iruñean peña nahitasunak erakusketa bat inauguratu du gaur, 75. urte urrena ospatzeko. Irun Errejano. Nafarroko Parlamentuak Anaitasuna Peñaren 75. urte urrena erakusketa inauguratu du gaur. Unai Ugalde Nafarroko Parlamentuko lehendakariak, Carmelo Butini Anaitasuna Peñako lehendakariak eta Eider Bueno lehendakariordeak parte hartu dute prentsaurrekoan. Unai Ugalde Nafarroko Parlamentuko lehendakariak Anaitasuna Peñaren 75. urteko erakusketa inauguratu du gaur goizean. Peñak 1959an sortu zenetik gaur egun arte izan duen ibilbide historikoa jorratzen duten argazki, pankarta, bideo eta elementu esanguratsuen bilduma da. Irekiera hitzaldian Unai Ugaldek Peñen papera nabarmendu du. San Fermin jaien funtsesko zati direlako eta emakumeen presentzia goraipatu du.
egun behar bezala modernizatzeko emakumeak ere edukitzera iraganda eta barne zein kanpo ekintzetat berdintasunaren alde agertzen da. Une honetan Peñak bere burua feminista gisa definitzen baitu estatutuen bidez. Jarraian, Carmelo Butinik eta Eider Buenok Anaitasuna Peñako lehendakari eta lehendakariordeak urrenez-urren eskerrak eman dizkiote legebiltzarrari 75 urteko historia, argazki, bideo eta oroitzapenen bidez jasotzeagatik. 30 egun geldituz, oso erraza da guretzat San Ferminek zer suposatzen duten esatea, urduritasuna haizean nabaritzen baita. Bereziki, peñakideak garenontzat. Guretzat, peña, lagunak, familia, festa, lana, kultura, festa gehiago, zoriontasuna eta batez ere etxea da. Anaitasuna Kirol eta Kirol Elkarteko presidenteak, Mertxe Lopezek Anaitasunaren hasierak azaldu ditu. Herkules eta Klub Akademia Moskera futbol taldeen batasunetik sortu zena. Amaitzeko Carmelo Butinik eta Eider Buenok opari bat, ala nola Anaitasuna Peñako zapi bat, eman diote legebiltzarreko lehendakari Unai Ugaldeari, osoko bilkuren aretoaren kopia bati dagokiona. Inaugurazio ekitaldiaren ondoren, legebiltzarkideek bisita gidatua egin dute Juan Bueno erakusketaren komisarioaren eskutik. Erakusketa ekainaren 15 arte egonen da zabalik ganberaren egoitzako atrioan. Kuskuxean izenarekin sortutako programak bertatik bertara sortu diren talde eta bakarlariei espazio ematea bilatzen du. Aurtengo edizioan inoiz baino proposamen gehiago bildu dituzte Iruñeko udalak eta Nafarroako musika batzordeak sustatzen duten Kuskuxean ekimenean. 75 izan dira denera. Kuskuxean izeneko musika ziklo berri baten programazioa aurkeztu dute gaur, Navarra Music Commission musikabulegoak eta Iruñeko udalak antolatuta guztira 6 talde aurkeztu dituzte, 3 bakoitzak talde lokalak izanen dira eta euskaraz abesten eta jotzen dutenak, eta prentsaurrekoan Fernando Garaioa musikaren bulegoko koordinatzailea eta Inigo Gomez Egiluz kultura jai eta kirol arloko zuzendaria izan dira. Navarra Music Commissionek eta Iruñeko udalak baluarten aurkeztu dute Kuskuxean. Nafarroan sortzen ari diren talde eta artistei beren azken lana espazio profesional batean aurkezteko aukera emateko helburuarekin sortu den zikloa. Zikloak 6 emanaldi izanen ditu zentralaren 2. aretoan. Inigo Gomez kulturarloko zuzendaria Iruñeko udala ordezkatzen egonda prentsaurrean. Aurten ere, apustu egin dugu Nafarroko musika sustatzeko, eta guretzat oso garrantzitsua da, talde gazte eta hasi berrian dauden talde horiekin ere, nolabaiteko apustu egitea eta laguntzea, ez? Guztira, 75 talde eta artista Nafarra aurkeztu ziren deialdira. Navarra Music Commissionek eta Iruñeko udalak osatutako epaimai batek 6 parte hartzaileak aukeratu zituen, eta horietatik 3 Iruñekoak eta 3 Nafarroakoak. Euskaraz izatea, musika berria sortzea, emakumeen garrantzia eta kalitatea izan dira irizpide orokorrak. Bestetik, sarrera mota ezberdinak egonen dira. Hala nola, doan sarrera arruntak edo alderantzizko sarrerak. Hau da, bakoitzak nahi duen ordaintzea kontzertuaren ostean. Lausoka eta deserrite taldeekin hitz egiteko aukera izan dugu. Urtarrilean gure lehenengo diskoa kaleratu genuen, eta orain hori aurkezten ari gara. Rockaren aterkian gaude, eta batzutan metalikutuak egiten ditugu eta ahots melodikoa. Deserrite, sakana sortutako rock talde bat da, 2020an sortutakoa, eta hori pixkat rock, hard rock mota jotzen dugu, jaia den euskaraz. Eta hori, daukagu diska bat, orain dela 2 urte aterata, eta orain abenduan atera genituen beste 2 single. Beraz, ekainaren 8an izanen da lehenengo kontzertua Tuteran eta urrian amaituko dira. Ekainaren 6an arratsaldeko 7etan egingo da Gasteizko Jazuinak zikloko kontzertu benefikoa. Urtero elkarte batentzat dirua biltza da helburua. Aurten sarreren salmentaren irabaziak minbiziaren aurkako Arabako elkartera bideratuko dira.
Sergio de Lope Quintet taldea eta Sara Jimenez dantzaria izango dira jazz uinak hirian barrena jaialdiaren ongintzan kontzertuaren protagonistak. Ostegunean izango da ikuskizuna Jesus Guridi Kontserbatorioan eta sarrerekin biltzen den dirua minbiziaren aurkako Arabako elkartearentzat izango da. Flamenkoa eta jazz estiloak bateratzen dituen musikaria da Sergio de Lope. Flamenko maisuetan inspiratuta, hainbat musika legatutan zehar igarotzen da bere estiloa, artearen bitartez aske izateko konbita luzatuz. Sara Jimenez flamenko dantzaria izango du bide lagun. Estilo estetikoa duen dantzaria da, Sergio de Loperen musikarekin primeran bat egiten duena. Musika eta dantzaren bitartez gogoratu, sentitu, adierazi eta partekatu dezagula ematen du aditzera. Gizaki egiten gaituzten ekintzak hain zuzen. Bi artista hauek batera ikusteko aukera emango du jazz uinak jaialdiak. Ekainaren 6an, arratsaldeko 7etan, Gasteizko Jesus Guridi Kontserbatorioan. Laborantza ekologikoa eta musika uztartuko dira ekainaren 22an itsason udako baserreko uztan. Baratza ikusi, musika entzun, natura usaindu, esperientzia ukitu eta bertako jakiak dastatzeko eguna izango da. Ekainaren 22an baserriko uzta ekimenaren edizio berri bat hartuko du Gipuzkoako itsaso herrian dagoen Urteaga Urkulegi etxaldeak. Laborantza ekologikoa eta musika uztarturik jaialdi benetan berezia izango da. Euskal Herriko ekoizle ekologikoak batzen dituen EH kolektiboak antolatu du. Agroekologia ezagutzera eman eta eredu horren alde komunitatea indartzeko helburuz. Ingurune natural ederrean garatuko da jaialdia. Aizkorri, Txindoki eta Goierriko herri muino zein belazen panoramika ageri baita Urteaga Urkulegi etxaldetik. Baratza ikusi, musika entzun, natura usaindu, esperientzia ukitu eta bertako jakiak dastatzeko eguna izango da. Gertutasuna zutabe duen egitaroan goizeko 10:00 bisita gidatu bat egingo da etxaldea eta bertako ekoizpena zuzenean ezagutzeko. Ondoren Jon Maia, Gorka Hermosa eta Peio Ramirezen kontzertuarekin gozatu ahalko da. Areto eta plazetako ohiko eszenatokietatik aparte, oraingoan landa eremuan jardungo dute musikariek, formatu xume eta intimoan. Eguna borobiltzeko bertako produktu ekologikoekin osatutako lagunarteko bazkaria egongo da. Izena emateko epea irekita dagoeneko. ubebikoitza ehkolektiba.eus webgunean eman behar da izena, eta 30 euro balio du egun osoko sarrerak. 6 eta 12 urte tartekoek 15 euro eta 6 urtetik berakoek doan. Zuk ere joan nahi baduzu ekainaren 16 arte eman halko da izena. Eta baserriko uzta ekimenean zentratu EH kolektiboaren eta paperezko kontzertuak ekimenaren elkarlanetik jaio zen 2017an. Geroztik hainbat etxaldetako esperientzia ezagutzeko aukera eman du, eta musikari ugarik parte hartu du. Aurreko edizioetan esaterako Anari, Mikel Urdangarin, Petxi, Mize, Uger, Ruper Ordorika eta Sendarineko aizpak igo dira landa eremuko holtza berezia honetara. Besterik ez gure aldetik, hauxe da, kontatzeko genuen Europar Parlamentuko hauteskundeen atarian Jon Larretxea kazetariari eginiko elkarrizketarekin agurtuko gara. Bihar arte ongi izan. Europako Parlamentuko diputatuak hautatuko dituzte, atozen ekainaren 9 hauteskundeetan. Europako Batasunaren egitura korapilatxua da eta norrobe gai hitz egiteko Bruselan Europar Batasuneko proiektuen berri ematen duen Jon Larretxea kazetaria. Baino ongi etorri, Jon. Arratsaldeon. Hasteko, nolako giroa dago Bruselan? Gioneko politizatua ze gainera, justo Belgikan, igande honetan, Europako hauteskundeak eta hauteskunde federalak izango ditugu, hau da, Belgikarrek euren lehendakariare aukeratuko dute igande honetan, eta gainera, justu ere Bruselan, Belgikan barkatu, azkeneko 6 hilabetetan, Belgikak Europako Kontseiluko lehendakaritza eduki du, orduan ia urtarriletik gabiltza kasik etengabeko kanpaina batean, eta azkeneko hilabetean ja kaletan ikusten aldira hautagaien aurpegiak une oro. Igandea hauteskunde federala daude Belgikan baita ere, orduan giroa pilpilean egongo da ziur aski. Oraingo honetan bestalde 450 milioi Europa inguru daude deituta bozkatzera Europako Parlamenturako hauteskundetan. Herritar askok pixkat urruneko kontua beritz bezala ikusten dituzte hauteskunde hauek. Naiz eta hauteskunde hauen bitartez erabaki garrantzitsuak hartuko diren, ezta?
Bai, azken finean hartu behar da kontutan, normalean Bruselan hartzen diren erabakietan, hor daudela gero estatutan ezarriko diren legeak, adibidez, 2022an, datua pixketan zan dut, baina onartutako legeen ehuneko 58 Bruselan zuen, edo Bruselatik eman ziren legetatik, edo onartu ziren legetatik sortu ziren, eta normala da jendeak pixkate urrun ikuste hauteskunde hauek, azken finean Europar Batasuna eta horren inguruan dauden estamentuak nahiko korapilatsuak direlako, ez dira errezak ulertzeko, eta normala da puntu batean jendeak pixkat urrun ikustea politika hauek, baina ere jendeak kontutan hartzea normalean Europan gero onartuko diren legeen oinarriak ditugula, eta oso garrantzitsua dela ere, kasu honetan gure ahotsa erakustea eta gure boza ematea. Makineria korapilatsua da zalantzarik gabe Europar Parlamentua. Hau kontuan izan da, zer da eurodiputatu eta parlamentuak hauteskundeen ondoren egin beharko dutena? Europarlamentariek bi zeregin nagusi izango dituzte, lehenik eta behin ikusi beharko da zein familia politikotan bukatuko dituzten eurodiputatu hauek, ze azken finean Europako Parlamentuan ez ditugu alderdi nazionalak, baizik eta alderdi nazional horiek talde politikoetara lotzen dira, gehien bat harmonia moduko bat egoteko, bestela agian ez dakit maila nazionalean, agian 60 alderdi politiko aterako dira, eta azken finean prozesu horiek erresago izateko talde politiko hauek daude, orduan lehenik eta behin ikusi beharko da alderdiak talde politikoetara joaten diren, eta gero parlamentariek Europako batzordeko lehendakaria aukeratu beharko dute, hau pixkat nahiko fit eta gaizki erranda Europako Batasuneko lehendakari modukoa izango litzateke, adibidez azkeneko 5 urte hauetan Ursula von der Leyen izan da Europako batzordeko lehendakaria, eta parlamentariek batzordeko lehendakaria aukeratu beharko dute bertze behin hauteskundeak igarota. 720 eurodiputatuk osatuko dute Europako Parlamentua, aurreko legegintzaldian baino 15 gehiagok. Herrialde guztiek ez dute hautetsi kopuru bera bidaltzen ala ere, ezta? Nola erabakitzen da? Erabaki nahiko sinplea da, azken finean, estatu bakoitzaren biztanleen arabera erabakitzen delako, bakarrik bi arau moduko badira, eurodiputatu gehiengoa 86an dago, Alemaniak aukeratuko ditu 86 eurodiputatu, eta gero bestaldetik gutxiengoa 6 eurodiputatutan dago, Zipre, Luxemburgo eta Maltak aukeratuko dituzte 6 eurodiputatu, gehien bat gutxiengo ordezkaritza bat edukitzeko parlamentuan, baina azken finean erran bezala, estatu bakoitzak duen biztanleen arabera erabakitzen dira numero horiek. Hau kontuan izan da, Euskal Herritik 6 diputatu baino gehiago bidaliko dira, ezta? Ikusi beharko da aurtengoa ez, legaldi honetan zenbat izango diren, azkeneko legaldian 8 eurodiputatu egon ziren Bruselan hemen, Euskal Herritik etorrita, eta pixkat listak ikusita eta inkestak ikusita baliteke 6 zazpi bat egotea bertze bin hemen Bruselan, baina hau ez dugu 100% jakinen, hemendik aste batera arte behin betiko emaitzak edukitzean. Ikusi beharko dugu, gainera aurrez esan bezala fase desberdinak ditu, eta ikusi beharko da. Hauteskunde kanpainari begira jarriz, ultraeskuinaren balizko gorakada nabarmendu dezakegula esango zenuke, edo... Azkenean, fenomeno global bat izan azkeneko hamarkadan, eta inkesta guztiak diote ultraeskuinak gorakada handia izango duela hauteskunde hauetan, eta ikusi beharko da, zen izango den bere eragina, zenbat eurodiputatu eskuartuko dituen ontakoan, eta nola gorakada honek eragin ezten alduen Europako politiketan. Jada, ikusi dugu legealdi honen bukaeran, bereziki alderdi demokrata kristauetik eman diren proposamenak bira hori ultraeskuin erantzi izan dutela, eta ikusi beharko da behin jakinda zen izango den alderdi ultraeskuindarren
egitazko indarra legealdi honetan, ikusi beharko da zeintzuk izango den bere eragina Europako politiketan, baina bai, inkesta guztiek eta ere maila nazionalean izandako hauteskundek diote ultraeskuinaren gorakada izango dugula baita ere Bruselako parlamentuan. Zuk ere nabari duzu kazetari bezala hau Bruselatik? Bai, gainera justu ere Belgikan izango ditugun hauteskunde hauetan maila federalean ere badirudi hauteskunden irabazlea bertze ultraeskuindako alderdi bat izango dela, eta hau ere somatu da kazetari bezala bereziki Europar Batasunak tratatu dituen gaien arabera, bereziki migrazioa eta aldaketa klimatikoa sustatzen dituzten neurriak izan dira azkeneko hilabetetan pixkat izarrak edo kazetaren artean, hor hasi delakoz ikusten lehenago aipatu duten ultraeskuinerantz hasi den ematen bira Europako politiketan. Eragina izango dute politika hauek, ziurrenik, Euskaldun guztioi, Europar guztioi, hauteskunde kanpainari begira, amaiera heltzen ari da, zer nabarmenduko zenuke Europa mailan eta Euskal Herriari begira? Europa mailan nabarmenduko nuke, kanpaina honetan baino, adi egon beharko garela hurrengo asteetan. Hemen Europar Parlamentuan alderdi ultraeskuindarrak bi taldeetan daudelakoz banatuta, azkeneko astetan zenbat gatazka eta barne gatazka egon dira talde hauen artean, eta ikusi beharko da kanpaina behin bukatuta, hauteskundeak behin edukita, seguru aski da badakigulakoz zegorakada izango den ultraeskuindaren artean, ikusi beharko dira horko ikamikak, ea zenolako eragina duten parlamentuaren egituran, eta uste dute Euskal Herrian kanpainan zentratuta egiten alden gadaren nagusiena izango litzatekeela ikustea, ea duela 2 hilabete ikusi genituen tendentziak ea segitzen duen, eta ikusi gehien bat ea EH Bilduren gorakada bat izango dugun are handiagoa, ikusi beharko da ere EAJaren emaitzak zeintzuk izango diren, eta uste dut gehien bat tendentziak ikusteko froga izango dela Euskal Herria mailan. Ikusi beharko da, Euskal Autonomia Erkidegoko emaitzak errepikatzen diren edo ez, azkenik bada azpimarratuneko zenuken beste punturik? Ez, gehien bat aipatu duten puntu hori ikusi beharko da zer nolako barne gatazkak garatzen diren bi talde ultraeskuindarren artean, gero ere adegon beharko gara ea von der Leyenek lortzen duen lehendakaritza, azkeneko legealdian soilik 9 botoengatik lortu zuelako lehendakaritza, eta kasu honetan dirudi parlamentuan ez duela izango horrelako laguntzarik, ez duela izango hainbertze diputaturik, orduan ere adi egon beharko gara negoziazio horietara behin hauteskundea bukatuta, eta gehien bat deialdia egin jendeak igandean bere boza emateko, eta alden heinean gure nahia bozetan eta emaitzetan islatzeko. Emaitzei adi egongo gara orduan, datozen Europako Parlamenturako hauteskunden inguruko zalantzak argituta, eskerrak ematea besterik ez zaigu falta. Mila esker Jon Larratxea, Europar Parlamentuko lana gertutik ezagutara astearren. Mila esker zuei. Thank you.